Bai, nire ama hizkuntza katalana da. Eta familia osoa eta lagunen artean beti katalana hitz egiten dugu. Baina ez orain bakarrik, ja duela, baina ni txikitan beti etxean katalana hitz egin genuen. Baina agian ben, eskoletan ez. Eskoletan gaztelania eta irakasleak ez zuen katalana hitz egitea, guk katalana hitz egitea. Eta zigorra, eta gauza, aspaldiko gauzak dira. Eta, bueno, gure artean beti katalana hitz egiten dugu. Baina ni katalana ikastea, gauza bat da, katalana hitz egitea, eta beste gauza bat da, gramatika, ortografia eta, bueno, arauak. Eta orduan, ni hogeita bost urte arte ez nintzen katalana ikasten. Baina orduan bai, ja gauza guztiak eta gainera ni esaten da, irakaskuntzan hasi nintzenean, ja magisteritza katalana, katalanez hitz egin, bueno, egin zuen ikasketa. Bai, bueno, egia da, ni Katalunian nagoenean, bueno, eta nire herria, gustatzen zait, gutxienez, niri ulertzea. Ni inoiz ez dut, ez diot, katalanaz hitz egin behartu. Baina horregatik nik ez dut beste batzuk niri behartu nahi, bueno, bertzea, eske orain pixkat korapilo. Niri xerin zait katalana eta gaztelania hitz egiten, baina ni gauza guztiak ulertzen dut, baina ni ez dut nahi gaztelaniaz derrigorrezkoa hitz egitea, hitz egin. Orduan, agian horregatik hemen nago eta hemen banaiz, orduan hemen izan banaiz, bai. Euskera hitz egitea nahi dut. Eta horregatik hasi nintzen euskara ikasten.